Euskal gizartearen gehiengoak esatearren ero osotasunean eskatzen duna da prozesu hau bukatu dadila, argi dago injustizia sakon bat egin dela eta egiten ari dela, eta denok ezautzen dugun etaren mugimendu orokor horrekin hau ikusten da injustizia badala. Euskal Alkartasunak argi izan zuen bere egunean da argi dauka gaur egun ere hau bukatu behar dela, eta orain dauden akusazio guztiak baztertu behar diala. Azkenean egunkariak eta egunkariako parteide izan dian denak euskara bultzatzea besterik nahi ez dutelako izan. Egunkariaren itxiera bera salatu genuen bezala auzi osoak duen noragabezi eza eta astakeri juridikoa den neurrian hori salatzera. Ezinbertzekoa da Aralarrentzat auzia berehalakoan ixtea eta neurriak hartzea egindako kalteak konpon daitezen. Horregatik, hasieratik bezala eta epaiketak irauten den bitartean, egunkaria auzia ixteko eskari irmoa egiten dugu, prentsa askatasunaren kontrako eraso larria izan zelako eta euskaldunon interesen kontrako eraso garbia izan zelako. Bakarrik esatea sententzia guzti hauek erakusten dutela, behin eta berriro erakusten dutela ezker abertzaletik behin eta berriro salatu induguna, nolako sistema demokratikoan dagoen izarrita Espainiako estatuan eta nolako kalira demokratiko dagoen, bakarrik hori. Nik uste dut etengabe epaitzen ari dira besteak beste egunkariaren izaera, eta egunkariaren izenean persona jakin batzuk izan zituzten ardurak, eta atza berriz epaiketa baten atarian gaude, eta espero duguna da behingoz eta behin betirako egunkaria libre gelditzea, azkenean hor auziperatuta dauden personak ere egunkariaren arduradun eta parte izan dira, eta behintzat adieraztea etorrikea argi eta garbi eta gizarteari ere adierazi, behintzat ordezkaritza daukagun einean gu ere behaiekin gaudela, eta epaiketa horretarako behar den laguntza emateko presa gaude.